Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Herriak alde batera utzi eta hiria murgilduko gara gaurko herriz herri. Ikusten duzen bezala Iruñan gaude, goazen! Eta gaurkoan Saloa Telebista herriz herriko ibilbideekin jarraituz Iruñara etorri da eta hementxe eronduan Patricia Perales, Iruñeko alkateordea. Jepa, egunon? Egunon. Zer moduz? Oso ondo. Bueno, lehenbiziko eskerrik asko gurekin hitzez egiteagatik, badakigu agenda duzuela nahiko atope, orduan eskerrik asko. Baina, guretzako zuekin egotea beti da plazerra, beraz, eskerrik asko zuei, egolako aukera eskaintzeagatik. Eta hasiko gara ja ez dizut denbora gaiko kenduko. Konta iguzu pixko bat, Iruñara etorri gara, Iruña ja gero eta hundigoa dago, gero eta gehiago hunditzen ari da, konta iguzu, nola dago gaur egun egoera? Nik uste dut ondo, ekonomikoki adibidez, esan behar da, ondo doala eta udala kasu honetan, modu osasuntsu baten dagoela. Egia esan da, nik uste dut esan behar da, askoz gehiago egin genezakela, zen aurten adibidez diru sarrerak igo dira desente, eta ematen du, ekonomia berpizten ari dela berriro. Kontua da, nik gaur aprobetxatu nahi dut ere kritika zorrotz bat egiteko, eta bada Madriletik datozen hainbat lege, eta kasu honetan aurrekontuen egonkortasunerako legea gogor kritikatu behar dugu, zen horrek mugatzen digu udalak duen autonomia, ez? Eta, esan behar da, orain soberakinetan Iruñak badauzka 60 milioi, eta ezin dugu milioi horiekin ezer egin. Orduan, nik uste hori aldatu beharko genukela, eta nik uste dut hiritarrek jakin beharko luketela, ez? Behin baino gehiagotan esaten dugu, baina, pentsa zer egin genezake, ez? Kopuru horrekin, ez? Hori da, gobernu zentralak mugatzen dizu erabiltzera hori? Hori da, ez? Gu baditugu diru sarrerak, momentu honetan, hori, ekonomikoki udala oso ondo dago, oso ondo, eta diru horrek, ez du ezertarako balio. Badugu hor kasui baten gordeta, ez? Eta horrengatik mugak jartzen dizkigutelako, ez? Eta kasu horretan, nik eskatu nahi dudana da, hori, ez? Udaletzekoei autonomia gehiago ez ematea. Zen kasu honetan, Iruña ondo funtzionatzen ari da, hobekuntzak, ez? Nabaritzen ari dira, baina egia esan da, orain arte dugun gaitasun ekonomikoarekin, ezin diegu, behar guztiei erantzun behar den bezala, ez? Eta, diru horrekin, ziurazki gauza gehiago, ez? Beti geratzen dira gauza asko egin gabe, hori, azkenean gaitasun ekonomikoak mugatzen digulako, ez? Ze eboluzio izan du azken urte labur hauetan, Iruñak? Orain, hobetzen ari da pizkat, baina komentatzen dudana, pasatu da, adibidez, Bartzinaren garai horietatik ona asko jaitsi da gaitasun ekonomikoa, nik uste dut esan behar da ere, bere momentuan Bartzinak izan zituen 300 milioi euro,
Eta orain, bueno, pues adibidez, aurtengoak izan dira 216, ez? Eta naiz eta hori komentatu dudan, orain ekonomia berpizten ari da, pues badakigu urte guzti hauetan, bueno, krisia dela eta gero beste aldetik ere, bueno, pues diru xahuketa desente egon da, eta udaletxe honetan ere bai, bueno, zorra bai kentzen ari da, eta igotzen ari gara, baina, bueno, pues lege horrekin, bueno, naiz eta diru sarrera gehiago izan, ezin dugu handitu hori, gastatzeko gaitasun hori, ez. Galdetzen diot, orain arte egin dugun elkarrizketatan, galdetu diot beti alkateari edo zinegotziari, no, zer da ongi, edo nola gobernatu ongi? Zein da truko ongi gobernatzeko baldin badago? Nik uste dut badaude trukoak eta batzutan zaila da, ez? Praktikara eramatea, ez? Baina badaude asko, baina nik uste dut kasu honetan eta Iruñan esango nuke lehentasunak ez markatzea eta kasu honetan pertsonak jartzea lehenengo lerroan. Hori da, ez? Hori izan behar da niretzat helburu nagusiena eta hori hortan sinesten baduzu eta benetan aplikatzen baduzu hori, nik uste dut erraza ez dela izanen, baina bai kudeaketa on bat egingo dela. Eta kasu honetan da, bueno, hemen orain ikusi izan duguna, ez, Iruñan, bueno, UPNren dako lehentasuna beti izan da zementua, adreilua eta bueno, proiektu faraonikoak, ez, egitea. Eta hiriak ez du hori behar, ez? Hiriak baditu beste beharrak, eta behar nagusiena da, ez? Hiritarren beharretara, ez? Erantzutea. Eta normalean gehienetan ez da erantzuten adreiluekin, ez? Eta orduan hori da pixka gure lanildo nagusiena, eta nik uste dut alde horretatik, gauzak aldatzen ari dira hiri honetan, ez? Zein izaten da aurrekontua, urteko aurrekontua? Aurtengoa izan da 216 milioi, ez? Eta aurrekontu horrekin inbertsioak egiteko asmorik edo? Bai, beti badago portzentai txiki bat inbertsiorako, eta kontua da, lehen aipatu dudana, ez, guk aldatu ditugu lehentasunak, ez, ohikoa da, ez, entzutea, badagola proiektu izar bat edo kriston inbertsioa egitea hirian, eta batzutan ez da hori ezinbestekoa, gure kasuan, eta zen horri ikusi izan dugu diru xahuketa handia egon dela, eta bizi izan dugu adibidez Nafarroan, Los Arcosko zirkuituarekin, arena, eta bai guk aurkitu genuna, sartu ginenean, eta ni gainera, patrimonioaren kudeaketa eramaten dut, nire arloan, guk adibidez duguna, udaleko patrimonioa modu kaskarrean zegoen, eta horri adibidez eman diogu lehentasuna, ez? Sartu ginenean ikusi genuen hainbat eraikin baldintza kaskarretan eta itxiak gainera eta okertzen ari ziren. Eta nik uste dut adibide nabariena izan da udale etxe bizitzarenak, ez? Baditugu desente eta hori izan da guretzako lehentasun bat, inbertsiotan berritze lanak egitea udaletxeko etxetan eta pertsonei eskaintzea. Eta hori da egiten ari garena, ez? Etxe bizitzeko beharrei, erantzutea, ez? Eta, ez dakizuen nala ez, baina orain esan dezakegu baditugula ja 102 etxe bizitza eskaintzeko, erabiltzen ari direna. Baina, modu kaskarrean zeuden, berritze lanak egin behar genitun, eta orduan, inbertsio asko. Eta gero, beste lokal handiak, adibidez, Redin eta Cruzat, itzita zegoen, badakigu ze gertatzen den olako patrimonioarekin, itzita baldin badago, okerrera doa, gero adibidez geltoki ere, hor geneukan da, kriston espazioa, badakizue hemendik gutxira irekiko dela, eta orain bai plaza bezala izango da, eta barrukoa ekonomia solidaria sustatzeko egune berezi bat,
Eta, bueno, pues, hortan dago pizka gure esfortzua, eta orain, adibidez, Zabalguneko azokan ere, hori, bueno, pues, orain berritze lanak egingo diren. Guk ikusten duguna da, udalak baduela patrimonio handia eta bereziki gainera patrimonio hori, ez? Hiritarrei eskaini behar zaiela, ez? Eta hori da egiten ari garena. Konpondu duguna, ez? Modu honean utzi, baldintza honean, eta pues hori, pues irekitzea, ez? Beti esaten genuen, bueno, pues UPNek beti izan dula, bueno, pues udala itxita eta ez, lehioak oso itxitak ere bai, pues guk egiten ari gara hori, pues goazen irekitzera, lehioak, ateak eta duguna, pues hori, ez, hiritarren zerbitzuetara, ez, hilarri. Etorkizun hurbilerako proiekturik buru artean? Bai, bueno, pues baditugu desente, bueno, pues badago Txantrako parkea egitea, gero, bueno, Arantzadin ere ez, bueno, berrikuntzak ere egin nahi direla, eta gero, bueno, pues beste bat, eta guretzako nik uste dut oso importantea dena ere bai, bada, auzoendako, ez, sartzen ari diren aldaketak, eta hori dago sartuta plan baten barruan. Kasu honetan ere, orain arte ikusi izan duguna da, kriston desoreka ez egola auzoen artean, beti auzoetan behar handiak daude, hobekuntzak etengabe ateratzen ari dira adibidez auzoetan egiten ari garen foroetan, eta, bueno, gure ustez ere, horri ere erantzun behar zaio, ez. Orduan, bueno, badakizu orain joan den astean iragarri genuen ezin izango den aurtengo planaren egitasmoa, eta, bueno, iaia 2 milioi inbertituko dira auzoetan. Eta kasu horretan, bueno, zeintzuk diren beharrak, ez dira lau pareten artean adostutako planak, ez? Baizik eta hor foroetan edo beste bidetatik jasotzen diren eskaerak eta beharrak kontuan hartzen dire, eta horiek dira gero, ez, praktikara eramaten. Bai. Hemen bizitzera? Bai. Iruñan bizitzera, zer falta du zure irian? Txantrean bizi naiz. Txantrean bizitzera. Bueno, ni gauza asko egia esan da, gauza pilo bat aldatzen ari dira, baina, oraindik, gauza pilo bat aldatu beharko ditugula, ez? Eta ni bereziki, ni txirrindulaz hiltzen naiz, toki batetik bestera mugitzen naiz txirrindulaz, lanera etortzen naiz, eta beti, lantokietara beti txirrindulaz mugitu naiz. Eta, ikusten dut, hortan, esfortzu handia egin behar dugula, eta, hor dago ere, pio 12-garrenekoa, baina egia izan da, sarea ere, nahiko kaskarra izan da orain arte geneukana, konpondu behar da, orain arte geneukana, eta gero handitu eta auzo guztietara, heltzea, lotzea modu honean, eta zen hori bai egunero, nik adibidez pairatzen dut, UPNek egin zuen txapuza ura, hori bidegorri batetik joatea, eta parean, farola bat izatea, eta zarea nahiko luzea da, baina gero egoera ez da oso ona. Eta orduan, hor egingo nuke hobekuntza handia, eta gero, beste arlotan ere, nik uste dut arlo gehienetan, etxe bizitzan ere jarraitu behar dugu lanen, gero euskaran ere nik uste dut gure hizkuntzan aurre pausoak ematen ari dira udaletxe barrun, orain artez geneukan ezer eta lehenengo giza baliabideak jarri behar ditugu, orain jartzen ari dira martzan, baina nik uste hor apostu handiago egin behar dela eta pausoak ematen ari dira, baina asko falta zaigu ere normalizazio plan baten sartu alizateko. Baina, nabaritzen da poieki euskera gero eta gaiko entzuten dela kanpoan. Bai, eskerrak entzuten da, eta hemen ere bai. Egia esan da, ikusten ari gara orain, gure langileak animatzen ari dira euskara ikastera,
Eta, bueno, pues, euskararekiko jarrera ere, bueno, pues, upenek sorokatuzun bere garaian, eta lortuzun azkenean mespretzu horrekin, orain ikuste ez, gutxienez balorean jarri dugu, eta badakigu ez, gure hizkuntza dela, eta bermatu behar dugula, eta konpromisoak hartu behar dire, eta, bueno, orain, bueno, pues, pozik gaude, lehenengo teknikaria izango dugu, orain arte ez dugu izan, orduan, bueno, pues pizkanaka goaz, eta, bueno, zerbitzu buru ere, diot, bueno, udaletxe barruan zerbitzu berezi bat izango dugu, bueno, pues, honi, ez, pues, bultzada handi bat eganteko. Claro, Iruña ja ez da herri bat, hiri bada. Hiri bada. Badu kriston bizia Iruñak. Eta ikusten da, gero eta bizi gehiago badula, ez? Kanpotik etortzen da jende pilo bat. Bai, bueno, nik uste, bueno, faktore desberdina daudela, ez? Baina, bueno, alde batetik, bai esango nuke ere eskaintza kulturala, ez? Asko zabalagoa da. Hori zen ere, ez? Gure helburu bat, badakigu nahiko grisa zela gure hiria, eta, bueno, pues, eskaintza kulturarik ez egoen, ez? Oso pobrea. Eta, bueno, eta gero, bueno, pues, nik uste hiria nahiko atsegina dela, eta, bueno, pues, kanpora begira ere, bueno, pues, beste irudi bat ematen ari gara, eta atseginago, eta bai, pozik gaude orain, bueno, pues, datuekin, ez? Gero eta jende gehiago etortzen da gugana, eta, bueno, gure ezagutzera, eta orain, bueno, pues, horrekin jarraitu nahi dugu ere, bueno, pues, bultzatzen, baina modu ere jasangarri baten alden, ez? Eta orain adibidez egiten ari gara, bueno, egin dugu eta falta zaigu gutxi praktikain jartzeko, bueno, turismoa bultzatzeko plan estrategiko bat. Eta hortan, bueno, pues, eredu nahi dugun ere eraiki dugu sektorearekin eta hiritarrekin batera ere konpartitu nahi dugu. Eta, azkeneko galdera, nola gustatuko zaizu, edo agintaldi bukaeran nola utziko zenuke herria, edo utzi nahiko zenuke herria? Herria, bueno, Hiria, kasu honetan. Bueno, irekiago. Irekiago, jasangarriago, justuago, euskaldunago, eta feminismoa ere hor presente egon behar dela hirian. Nik uste dut hontan ere egin dugu kriston pausua eman dugula, eta berdintasun teknikariak ere sartu dira, zerbitzu berezi bat, arloa ere sortu genuen, protagonismo berezi bat eman behar geniola eta eman diogu, eta oraindik asko falta zaigu, baina, hola izan beharko da, eta bereziki hori nik uste, hor lehenengo lerroan ez dugu ahaztu behar pertsonak egon behar direla, eta nik uste hori mantentzen bada, eta ez badugu inoiz ahazten, hiria izan behar da, ez hiritarren dako, orduan nik uste dut posik egongo ginatekela. Listo, hori izan da dena, eskerrik asko. Eta ongi segita utziko dizut lanean badakitza dutela liatuak, así que... Mila esker, gero arte. Venga, jo. Iruñeko udaletxean Patrizia Peralesekin elkarrezketa txikia egin eta gero, etorri gara udaletxeko plazan bertan dagoen
Bagabiga jostailu dendara, eta hemen eronduan dago bertako nagusi Garbine, Jepa, egunon, Garbine? Kaixo, egunon. Zer moduz? Ongi hemen lanean. Bai, ez? Denak bezala, denak atope, lan. Bai, hori da, ja goberritara behira, Bai. eta ongi. Bueno, konta iguzu pixka bat, nolatan sortu zitzaizuen, edo lehenbiziko galdera, noiztik duzue Bagabiga jostailu denda? Bueno, Bagabiga ireki genuen, ekaina, 2013 urteko ekainaren batean. Aha. Eta nolatan kurritu zitzaizuen jostailu denda bat, edo horrelako jostailu denda irekitzaren ideia? Egia esan, bapateko gauza izan zen, aizpatani oporreta joan ginen, hor Lahaiara, eta holako denda bat ikusi genuen, eta Iruña etorri, eta bai, martxa jarri genuen. Hasierak gogorrak izan dire? Bueno, bai, dena kostatzen du. Lehen da bizik urteetan, bueno, baina behin martxa hartuta, pues badoa, bai. Ze evoluzio eman du urte hauetan? Ez gara kesatzen, ongi goaz, eta, bueno, ez da gutxi. Zuk uste duzu krisiak izan duela kontsumitzaileen eragin handia? Edo kontsumitzerako orduan? Bai, nik uste baietz, ez? Nik uste baietz, baina egia da ere, gero, pues igual, umen gauzetan, igual ez da inbeste nabaritzen, porque, ez dakit, urte betetzeak eta ospatzen jarraitzen dira, eta opariak, igual bai, pues igual opari txikiagoak eramaten direla, baina, bueno. Orokorran ez? Ez. Eta zuretzako zer da, zer suposatzen du herrian bertan horrelako denda bat edukitzeak? Aukera bat, ez? Aukera bat, hemen saldu nahi duguna jostailu bereziak dira, ez ditugu pilik erabiltzen, ez ditugu plastikori saiatzen gara ez ekartzen ere, eta, bueno, trapuzko jostailuak, egurrezko jostailuak batez ere, eta, bueno, eta gero bai plastiko baldin badago erreziklatu eta ekartzea saiatzen gara. Ja, horrez gain, komertzio handiak hemen Iruña inguruan egoteak zuengan badu eragina? Eragina, bai, badu, bai. Pues, bai, porque... Bai, argi dago, eragina duela. Eta komertzio handiak aparte bai, internetez erosi ahal izatea, azken finean bai hori horrek eragina du ere bai. Baina, bueno, hemen gaude eta mantentzen gara eta ber. Bueno, baina alde positibo bat adibidez da igual, herrian izatean, hirian bertan izateak horrelako denda bat bezeroekiko dagoela harremana, ez? Zuzeneko harremana. Claro, bueno, gero ja norberaen arabera, nire adibidez dendetan erosteak nahi gustatzen zait eta nahiagut gainera, baina, bueno, egia da, bueno, eta hemen beste zerbitzu bat ematen diozu, baina badago ere etortzen dena, hemen jostailu aukitu eta gero ja etxean eros egiten duena. Eta, bueno, denetari dago. Bueno, zer zerbitzu edo zer eskaintzen duzu dendan? Jostailuak? Eta gero ikusi ditugu eta liburu batzuk ere izaten dituzuela, ez? Bai, jostailuak, adin guztietako jostailuak ditugu, eta liburuak ditugu bai, eta gero arropa kentzen ari gara, baina bai, kotoi organikokin egina dagoen arropa, umentzat, eta hori. Eskoletarako ere bai jostailuak bai ditugu, jostailu bereziak eta, bueno, saltze ditugu, eskoletan erabiltzeko, eta hori da gehien bat. Etorkizunara begirako edo etorkizun hurbilera begira ze helburu dituzu? Ez dugu helburu handirik ere ez, mantentzea. Mantentzea. Eta, bueno, gustatzen zaigu gure denda eta gure lana, eta mantentzeakin pozik. Bai. Iruñakoa zara? Bai. Aldatuko zenuke zerbait? Iruñan? Bai. Ne Iruña asko gustatzen zait, ni pozik nago hemen. Bai. Orduan hori seinale hona da pozitza hemen denda duzu, así que... Bai. Ederki. Listo, ez zaitut denbora gehiago kenduko, eskerrik asko tartetxo hau eskaintza bat Xaloa telebistari. Zuei. Eta ongi segi. Bale, eskerrik asko. Bai, gero arte. Bale, aio.
Eta Iruñetik gure paseotxoa ematen, sartu gara Karrikiri elkarte barruan eta hemen txarratu dugu Goreti. Agitz ezaguna guretzako eta xaloantzat eta nik uste dut ikuslea unitzentzat. Jepa, Goreti, zer moduz? Kaixo, ongi, eta zu. Ongi, bai, hementxe, gure bai hemen. Lehenbiziko gauza, eskerrik asko, tartetxo hau usteagatik. Zurekin elkarrezketa txiki hau egiteko, badakigu atopeza biltzatela, badakigu jende pilo bat egiltzen dela dagoela momentuetan Iruñara eta lanez gainezka zaretela, asik egingo dugu alika laburrena. Konta iguzu pixka batez ere ikuslei ez dakitenei zer den Karrikiri elkartea? Bueno, Karrikiri elkartea da Iruñeko Euskaldunon topagunea eta hemendik bultzatzen ditugu hainbat zerbitzu eta ekitaldi Iruñean euskaraz hitz egiteko kalean, jende aktibatzeko, euskarara hurbiltzeko eta kultura zabaltzeko. Noiz sortu zen elkartea? Berez, 1997 inguru, 95 esaten dute beste batzuk, ze hasiera batean bulegoa sortu zen elkartean, esan dezagun, eta gero handik urte batzutara denda ireki genuen. Orduan erraten alda, evoluzio bat emandula, elkarte bezala, hasieran hastapenak pentsatzen du zaiak izanen zirela, eta gaur egun ja nahiko ongi zaudete, ez? Denda duzue, ekitaldi desberdinak egite dituzue. Bueno, hobetzen goaz. Hobetzen poliki. Bai, handitzen, ze denda justo duela hiru aste gutxi gora bera ireki genuela, berritua. Uda osoan zehar obrak izan ditugu, eta handitu dugu denda, txukuna gutzi dugu, margotu dugu, argitxoa ikusten duzu, eta gero ere eskaintza, liburutan batez ere, handiagoa dugu orain. Aipatu duzu eskaintza, zer da Karrikirik eskaintzen duna? Bueno, Karrikirin eskaintzen dugu elkartetik lanpoltsa zerbitzua, establezimenduendako, dendendako, tabernendako. Gero badugu pixukide zerbitzua, pixukide zerbitzuan jatzen ditu harremanetan pixua alokatu nahi dutenek eta pixu bilari direnak. Eta gero badugu itzulpengintza zerbitzua, testuak euskaratzeko, hainbat udalek egiten duten lan gurekin, establezimendu, denda, beste negozio. Merkataritza ekimena, merkataritzarekin... Merkataritzan euskeraz edo... Bai, prestatzen ari gara 2018koa, orduan baton batek izen eman nahi badu hori indikepean dago. Antzerkigintza tailerra, gero beste liburu aurkezpenak egiten ditugu, musika, diska aurkezpenak, eta esate baterako ja probestuko dut datorren astean egin behar dugu berri inaugurazioa, 3 ekitaldiekin, 19an badugu liburu aurkezpena, egile Iruñeko udalak egiten duen egile berriendako liburu aurkezpena. 21an badugu berri inaugurazio ofiziala, Maialen Lujanbio eta Julio Sotorekin. Eta 25an Miren Amurizarekin hitzaldia izanen dugu. Informazioa webunean beti. Beraz ongi, Xaloako ikusleia entetu direz. Aprobanda. Hombre, haizu aprobetxatzeko gaude hemen, Eta hori dena elkarte bezala, eta gero aparte duzue denda. Eta dendan eskaintzen duzuena? Dendan eskaintzen ditugu liburuak eta diskak alde batetik, den euskaraz, eta gero arropa. Bai, arropa beti hemengo markak izaten dira, Ontxeta.co, Tluei, euskal jantziak baditu ere, eskaintza opara, eta gero webgune online ere badugu, 6.000 produktu baino gehiago den euskeraz, eta... Zenbat pertsonak parte hartzen duzu edo zaudete momentuetan elkartean? Langileak 3 gara, bidendan eta gero ni bulegoan, eta bazkide eta kolaboratzaile gisa 150 inguru, gutxi gora bera, laburuz. Eta etorkizunera begirako ze helburu dituzue? Bueno, gure helburu nagusia... Igual, etorkizun hurbilera igual, erran dugu. Bueno, hola jarraitzea, poliki handitzen, joatea eta, bueno, azken finean, Iruñean euskaraz hitz egitea eta betiko xedeak, hildo beretik jarraitzea. Eta zabaltzen jarraitzea eta hori dena. Ez dizu ja denbora gaiko kenduko, badakit hemendik gutxira Xaloara bueltatuko zela berriro, hasi que zerbait nahi bali badugu, bertan galdeteko diego. Eskerrik asko eta, bueno, ongi segi? Berdin, eskerrik asko. Gero arte.
Eta gaurkoan berriro ere Iruñara itzuli gara, Iruñeko txokoak ezagutzeko asmoarekin. Pasean egunen ez genuen aukerarik izan, baina gaurkoan prest gaude Iruñeko leku polit eta beretziak ezagutzeko. Eta hementxen eronduan, Javier, berak berak erakutsiko dizkigulako txoko politoiek. Jepa, egunon? Egunon. Lehenbiziko gauza eskerrik asko etortzeagatik eta eskerrik asko tartetxau eskaintzagatik. Ez plazerra da. Guria bai plazerra dela, zu bezalako pertsona batekin olako momentuak pasatzea. A ber, konta iguzu, lehenengo puntua, etorri garena? Bueno, hau Ziudadela dugu, Bai, oso toki polita. polita. Esan nahi dizut, ikusiko ditugun tokiak ez direla igual ezagunenak. Iruñan ezagunenak, tipikoenak igual edo beti propagandan agertzen direnak. Baizik eta, bueno, toki bitxiak. Bitxiak. Eta toki hau xarmangarria da, txoko hau hain zuzen, eta berezia nahiko bitxikeri batzuk gertatu zirelako hemen, eta kontatzeko nik uste dut atseginak, ez? Bai. Orduan, hau da Ziudadela, toki hau da Ziudadela. Sarreran ikusi dugu harresia, harresi luzea, eta erdian atea, ez? Atea, atari hau hain zuzen, orain galde, atzean. Esan behar da, Ziudadelaren itxura dela izar batekoa, 5 puntako izarrekoa. Eta, baina armadako etorbidea egiteko, suntsitu zituzten, derribatu ez, eraitsi zituzten 5 puntetako bi baluarte. Deitzen dira, 5 punta dira baluartek. Eta orduan, 2 moztu egin zituzten etorbidea egiteko. Eta geratzen ja, beste 3 beste aldea honetan. Beste aldean, Orduan, bere garaian, hau eraiki zen Felipe Bigarren erregaren garaian, ez? Orduan, toki, garai hartan izan zen, hoberenetakoa, konkista ezina, modernoa garai hartan, baina, eta egitan, konkista ezina zen, baina bitxia da, hain zuzen, konkistatu zutelako 1808an, frantses armadak, konkistatu zula, baina elur bolaka. Konkista ezina zena, elur bolaka konkistatu izan zen. Hori da. Kontua da, frantses armada sartu zela, ez iparraldetik, sartu zela, baina, zegoen hirian alokatuta geratu ziren, beste aldean, hegoaldean, ez? Han, kanpamendua eta dena osatuta, ez? Baina, jatekoa eta behar zuten guzia, hemendik ematen zaien, haiek sartu ziren lagun bezala, komila artean, lagun, ez? Baina beren asmoa jabazen beste bat, ez? Eta orduan, halako batean, 1808an, otsailean, elurte bat aprobetsatuz, hemen gertatu zen elurte bat aprobetsatuz, hainbat soldadu, frantses soldadu, hasi ziren hankanpoan elur bolaka haien artean, jiji, jaja, eta iesean edo ies itxuran, hasi ziren sartzen, babes hartzeko nolabait, eta behin sartuta, kapoteen azpiko fusilak atera zituzten, eta hemen zeuden soldadu guztiak harrapatu, eta konkistatu zuten guzia, bai? Hori da, oso bitxikeri, nahiko ezaguna hemen Iruñan, baina igual Iruñetik kanpo ez da. Nik adibidez ez nekin eta... Bai, oso bitxia. Orduan, konkista ezina zena, elur bolaka konkistatu zuten. Konkistatu zuten, bai. Eta gero, toki hau oso polita da, ez? Orain oso polita, eta militar gunea izan zen, denbora guzian, ez? Hemen daude kainoiak eta hola, ez, apaintzeko. Eta, baina ez militar gune bakarrik, ezen erabili, baizik eta kartzela ere izan zen. Baina ez edo nolako kartzela, baizik eta jende nagusiaren kartzela. Hemen egon ziren, markez baten bat, konde baten bat, duke pare bat, poeta bat, Alberto Lista, famatua, poeta espainiarra, eta ministroren bat izan ziren hemen sartuta, espetxeratuta. Bai, eta hori da
gutxi gora bera guzia. Gero ja, 1976an, joan den mendean, nahiko gertu, nik ezagutu nuen, militarrak, azkenean adostu ziren, hemengo udalarekin, eta orduan zera sesioa egin zuten. Utzi zuten, ja, Iruña hirirako, ez? Eta orduan, ja, udalak hartu zuen, bere gain. Eta gero, ja, zera lorestatu egin zuten hau, ez? Lore tokia bihurtu eta pasealeku eta oso tokia proposa da. Beste gauza bat ere bai bitxia, nahiko bitxia da, Felipe Bigarrenak eraiki zuen hau, printzipioz, hiria babesteko, ez, defendatzeko eta. Baina ez, historialeari guztiak ados daude, esateko, ez, zera barruko jendea, hemengo jendea, militarrak eta, Iruñekoen aldetik babesteko. Osea, etzaiak ez ziren kanpoka, etzaiak ziren Iruñekoak, behin zera Nafarroa konkistatu ondoren, ez zera, etzaiak ziren barrukoak. Hori da. Gaur egun, ohitura izaten duzuzuko nata etortzeko? Gutxitan, baina nahiko gertu bizi nahi beste aldean, baina paseabide bezala erabiltzen da ere bai, ez? Iturrama, alde berri horretatik, alde zarrera joteko, baina hemen etortzen da normalean lasai egoteko. Lasai egoteko, bai. Itxura horla du, ez? Lasai egoteko belarra, arbolak... Bai, gero, eraikuntza guztiak, bolborotegia eta armategia eta hori armaretoa, mantendu dira, eta orain erabiltzen dira erakustoki. Erakustoki, bai. Eta, edo... Erakusketa desberdinak eta hola egiten dituzte, eta bai. Eta etengabe, harrapatuta, toki guztian badaude harrapatuta. Eta han ondo-ondoan, han egiten dira, oso toki polita da, egiten dira ezkontza zibilak. Ara? Bai. Eta oso toki aproposa da, ez? Eta gero hemendik, badago harresia, eta harresian igota, ikuspegia da zoragarria, hiri osoa. Iruña meseta batean dago, eta hau altuago nonbait, eta oso polita. Bai, hau ere polita da giarran, Bueno, agitz berexia, eta agitz historia polita. Polita, ez? Bai. Bueno, jarraituko guantzinera? Oso ongi. Venga, guazen. Bueno, guazen. Eta Ziudadelatik bertze puntu berezi batera ekarri gaitu Javierrek, nora, hain zuzen ere? Bueno, udaletxeko plaza, udaletxea dagoen tokia. Eta toki oso berezia da, ikusi dugun bezala lehenago ez, hor plaka batean, zera gune honetan bat egin zuten, zera hiru herrigune, Iruña hiria bihurtu baino lehengo hirugune, edo burgoak, Navarreria, San Zernin eta San Nicolás. Eta hain zuzen, hemen bazegoen, honen atzean dago San Zernin eliza,
Santzernin Burgoko harresia. Hemen eskailera horien parean, bazegoen Galea izeneko dorre sendoa defendatzeko, Burgoa defendatzeko, eta harresia bazetorren hemendik kale berri hortara. Tan han biratzen zen zera mendebaldera. Gero, alde honetan bazegoen beste harresia, San Nikolas Burgokoa, eta gero, beste ekialdean, hemen, bazegoen, baina urrunago, beste harresia Nabarreriakoa. Elkarren artean beti gatazkan ibiltzen ziren, eta ordan, ongi defendatuta guziak, gatazka larria gainera, haien artean. Eta ordan gero, urbanizatu zenean hau, egin zen. Hau guzia zen, aldapa bat, handago Arga Ibaia haino. Eta hemendi urzikin guziak, zaborrak eta jaisten ziren. Urbanizatu zenean, udaletxea, zera eraikitzen, eta gero, harresiak eta suntxitu, ez? Orduan, hemen geratzen zen, behin etxeak osatuta, hemen toki honetan, justo toki honetan, baziren beste bi etxe. Orduan, hemen, hau plaza edo erdi plaza dena, zen kale estu-estua. Bi etxe hemen, eta 1920aren aldean, zera eraitsi ziren, zabalago egiteko, ez? Gero, nahiko bitxia da, farmazia hori, justo hori, bitxia zen, batzutan, hemen udaletxea, dagoen tokian ikusita, nahiko hotza da, batzutan. Eta orduan, batzarrak edo plenoak batzutan egiten ziren farmazionetan. Bilduago eta epelxeago, ez? Eta orduan, kale berria bazen, bi harresien arteko gunea, ez? Edo fosoa, lurbaroa, haien artean desberdintzeko, ez? Eta gero, hau guzia egin zen, zabaldu zen, tokia zabalagoa zen, Gazteluko plazaraino, hori bat eginda zegoen dena, urbanizatu baino lehen, ez? Hori, duela hiru mende, lau mende, bost mende, gehiago, ez? Eta hori, eta orduan hemen hasten zen, zera beste harresia. Orduan, zer gehiago, hori, bi etxe, suntzitu ziren hori egiteko, eta jazta, gutxi gora bera hau da pixka bat honen historia, ez? Eta gaur egun ze ezaguna den telebistan, leku da? Bai, gero, bitxia da, udaletxea bera, dela lau mende edo egin zen. Baina, zarkituta geratu zen, bi mende pasata, 1800 eta, zarkituta geratu zen, eta orduan, eraitsi zuten, baina bakarrik aitzinaldea, fatxada, mantendu zen. Gainerako guzia berria da. Berria da? Mira. Bai. Eta orduan, etxe berria izan zen, justo, jaio nintzen garaian gainera. 1950 urte haietan, ez? Eta orduan, mantendu zen, aitzinaldea, eta beste guzia, da berria. Eta gero, hemen aipatu, bitxikeria moduan aipatzeko, erlojua. Erlojua, garai batean bazen eguzki erlojua. Bai. Baina gero zamakoa de pesaz izan zen, egin zuten. Errementari batek egin zuen, eta bitxia da, horren mantenua, mantenu lana, errementari horrek egin behar zuen, baina ez bakarrik erloju hau, baizik eta santzerringoa ere bai. Biak batera. Biak batera, eta batera eramateko eta biak mantentzeko. Hori, bitxia izan zen ere bai. Erlojuarena, eta beste hainbat bitxikeri daude, baina... Historia pila bat ere izan dira, guk zoritxarraz ez zugorren bertze denbora, Bai, gero, Baltzarrera deitzeko, jotzen zen eskila bat. Eta eskila hori kokatu zen justo Galea dorrean.
Edo, agiriek esaten dutenez, bertze toki batean, beste olako toki batean. Eta hori da, gutxi gora bera guzia, hemengo tokia. Ze gauzak. Ba, polita, eta bitxia, bai. Bitxiak, ezakit. Bai. Osongi, joanen gara, gelditzen zaigun puntura. Bai, hori da. Jarrituko dugu. Eta bisitako azkeneko puntura ekarri gatxu Javierrek. Bai, pues bueno, hau da oso toki ezaguna. Bai, egia da bai. Estafeta kalea, ez? Eta bihurgunea enzierroaren gatik oso... Hemen da kurba nagusi hori, kurba toki komplikatua. Orduan hemen jartzen da esia, besteko eta hola. Baina ez gara etorri horregatik, etorri gara beste gauza bitxi batzuen gatik. Toki honen izena eta behiko zera hori ere bai, deitzen zen, euskeraz, gezurtoki el mentidero. Hemen biltzen omen zen, lanik gabeko jendea, berriak eta sasi berriak ere elkarri kontatzeko. Bai, kontua da, garai batean hemen zegoela gurutze bat, la Cruz del Mentidero izenekoa, eta heraldika aldetikan, hori armarriak eta ikusita, omen da Iruñeko zarrena. Eta hemen zegoen, garai batean zutabea, gurutzearen zutabea, gurutze handi bat, zutabea zen pikota. Ordan hemen gaizkileak eta justiziatu behar izaten zituztenean, hemen jartzen zen burua. Justiziatuen burua. Gero, toki hori pasatu zen berago, jarri zuten berago, eta azkenean, ezen erabiltzen, jarri zuten gurutze bat, hori dura ja 6 mende, 5-6 mende, baina hori ere kendu zuten, jarri zuten iturri bat. Eta iturria zen Santa Cecilia iturria. Orain, Navarreria plazan justo dagoen iturri aurrekoa, ez? Eta orduan gurutze hori eraman zuten Ilerrira, Berritxito aldera. Kontua da, gurutze hura, halako haizete batean, haize bolada batean, zuhaitz bat, bota zuen, eta erori zen gurutzearen gainean zuntxitu eta puska galdu. Ezin dira berreskuratu. Baina, zutabea, geratu pikota zena, geratu zen armarriarekin, eskudoarekin, eta orain dago Redin, Zaldizuri taberna horretan badago, eta bertan dago, eta ikusten dira oraindikan arrastoak eta kateak, pikuta zen garai hartako kateak. Eta nahiko bitxia da. Eta gero, urbanismoaren aldetikan, leku hau da oso bitxia, ze garai batean, plaza hau edo erdi plaza hau ezen hain zabala. Kontua da, beste bi etxe zeudela honen aurrean. Ostra. Eta orduan, kale hau begira ze estu geratzen zen, ez? Hori zen, Calceteros kalea, luzatzen zen onaino, baina estu. Eta orduan, azkenean, bota bera izan zituzten, udalak erosi zituen bi etxe horiek, bestean egin zuten bezala, udal plazan egin zuten bezala, eraitsi eta hau zabaldu. Eta asmoa zen, egitea plaza bat. Eta izena ere jarri zioten, Plaza del Comercio. Baina sekulan ere ez da erabili. Ofizialki, eta gainera ofizialki, ez zuten izendatu sekulan ere. Eta geratu da, horrela. Hau, prinsipioz da, Calceteros kalea, Estafeta kalea, Calceteros Mercaderes kalea, eta geratu da, izenik gabe. Eta hemen ere bai, kontura, nabaritu daiteke, nola, aldapan, norantz duan aldapa, ez? Gazteluko plazara han, hor gaztelu nagusia zen,
baina handik bera udaletxea dagoen tokia eta handik berago ibairaino, hori zen barranko antzeko bat, holako aldapa bat, eta hortik botatzen zen zabor guztiak, urru zikinak eta hori guztia. Gainera, aipatu behar da, Ziudadelatik aztu zeigula aipatzea, gure gauzetaz egiten, Ziudadelatik udaletxerako bidean pasatu garela Iruñako puntu altuena den lekutikan, ez? Hori da, eta markatuta dago holaka tatsuela batekin, eta hori bazen, Iruñeko punturik altuena. Ezen katedrala, ematen du katedrala da, baina ez, altuago omen zen bestea. Eta mantentzen da, tatsuela hori. Bai, berezia eta polita. Berezia eta bitxia bintzat. Bueno, Javier, pues eskerrik asko zuri. Eskerrik asko zuri. Ni oso gustora egon nahi zuekin. Gure bai, izan da egitz berezia, izan da beta ez zukerran duzu. Ez direla bisita huetzela izanen beti normalean erakusten dilakoak. Bai, edo ezagunenak edola, ez? Jo, baina izan da agitz interesgarria egiten, gustatu zaigu. Bai, eta pixkot gehiago ikasi du gure bai, hemengo historia posten nahi, nik ere bai, ez? Tengabe ikasten da. Eta eskerrik asko, mila esker. Zuei, bueno, pues muy bai, bertze bat arte. Bai, nahi duzen arte. Bai, gero arte. Osangi. Eta egin dugu gure herri-zerriko itzuliskia Iruñan, hauxe izan da dena bertzerik ez, eskerrik asko zuen arretagatik, eta hurrengo herri-zerrin ikusiko dugu elkar. Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du.